Batzuetan, pentsatzen dut ETS geroz eta hobetu irudikatzen duela nire izaera. Benetan nina izena. Eta aldi berean ikusten ari naiz, nigandik ere urruntzen ari dela eta gaur egun ETS jada jendea dela. Gizarte bat, mugimendu bat, fenomeno bat, familia handi bat. Azken finean, emozioak azalean bizitzeko bide bat, ez? Betiani jakin dut entzulek eta ez beste inork eraman gaituztela gauden egoera privilegiatura. Eta horrek ere ematen dit inspirazioa beraiei publikoari itzultzeko kantu berri bakoitzean haiek niri hainbeste oparitzen didatena. Hala ere, onartu behar dut batzuetan ez dela hain ederra izaten. Gaur egun ohitu gara munduari soi gure alde positiboena edo interesgarriena erakusten. Batzuetan gezurra edo egi osatu gabea izan arren. Onartu behar dut nik ere urte asko pasa izan ditudala nire benetazko sentimenduak eta ahuleziak publikoki erakutsi gabe. Aldaketa egun klabe bat izan nuen 2008ko nire urte betetzegunean apirilaren 14a. Jada gaizki nengoen hilabete bat etxetik atera gabe genera malako, baina aldi berean ikusten nuelako gure urte honena izango zena bertan bera geldituko zelako. Nolabait eraikitako gaztelua erortzen ari zela konturatzen hasi nintzelako. Momentur izan zen abiapuntua orain arte ezagutu gabeko nire aurpegi bat ateratzeko, alde sentikor bat bilatzen eta eroso sentituko nintzen musika ekoizpen bati aurre egiten. Baina argi nuen egin behar nuela, batez ere nigatik, eta emozio edo momentu gogor hori aprobetsatu behar nuela adierazpen artistiko itxaropentsu batean bilakatzeko. Hamar egunetan sortuta zegoen inoiz egindako ETS-eren abestirik hunkigarriena. Normalean konturatzen naiz jendeak nik baino garrantzi handiagoa ematen diola nik sortutako abesti bati, baina zurekin batera kantua entzuten nuen bakoitzean nik ere zirrara berezi bat sentitzen nuen. Garai berri bat ireki zuen ETS-eko bidean. Abestiak kaleratuta gero konturatu ginen entzule bakoitzarentzat esanahi berri bat iskutatzen zuela abestiak, eta horrela egun gutxitan ereserki bilakatu egin zen gizarte oso bati negarra eraginez. Jendearen gana heldu eta haiengandik emozio bat atera, helburu gorena da. Artista batek izan dezakeen opari eta onarpenik handiena. Momentu horretar arte, kanpora begira sortu izan ditut kanta gehienak, baina hor konturatu nintzen prisma aldaketa bat behar zuela nire sorkuntzak. Benetan nik bizi, pentsatu eta sinesten dudan aislatzen banuen kantuetan, askoz gehiago konektatuko nuela publikoarekin. Bitxia da ikustea nola azten zaizkigun alaitasun momentuak denbora gutxian. Zurekin batera kantuarekin azkenean bihustu nintzen, betea sentitu nintzen, eta taldeak publikoarengan ezagutzen ez zuen zehozer berria eragin zuen, baina sentsazio gazigozo bat genuen gorputzean. Ezin genuelako aurrez aurre ikusi. Ohitu egia geunden jendearen feedbacka kontzertuetatik zuzenean jasotzen eta publikoa falta motatzen genuen. Hilabete gehiegi pasatzen ari ziren emanaldirik gabe eta sentsazio hori izan zen proiektu berri bati hasiera emateko inspirazioa. Helburu argia, jendeari abisatu urte bat eta gero holtzetara itzultzera gindoa zela. Eta ETS-eren esentzia berriz ere berreskuratuko zela. Gizartean bizi genuen egoera bereziak, behar bada eman zigun askatasuna lehen ausartuko ez ginen ikuskizun bat planteatzeko.
Formatu berriak erronka bat suposatzen zuen guretzat, eta zeozer berezia eskaini nahi genion jendeari, esperientzi desberdin bat, ez? Argi genuen taldearen aurpegi berri bat erakusteko aukera bazela, eta honela bi mundu irudikatu genituen oholtza gainean, eta lehen aldiz, historia bat kontatu genuen ETS-eko kontzertu batean, publikoa bizipen horien parte eginez. Egia esateko, ETS-ek jendearengan sortzen duen zati txiki bat soilik ikusten dugu kontzertuetakoa. Beste momentu guztiak galtzen ditugu, ez? Norbait bere etxean dantzan hasten denean edo gaizki baldin badago zurekin batera kantua jarri eta bere sentimenduekin konektatzen duenean, ez gara kontziente, ez? Niretzat urte osoko bira terapia hutsa izan da. Bertan biluztu egin dut nire arima, ahuleziak azaleratu ditut eta momentu bakoitzean sentitzen nuena kontatu egin dut. Niregatik egin dut, baina publikoaren empatia inoiz baino biziago sentitu dut eta askok gurekin islatuta sentitu dira. Aurtengo biran gertatu dena, ez dakit, magia hutsa izan da. Gaur egun nahiko pozik sentitzen naiz nire buruarekin, egiten dudanarekin, baina onartu behar dut antsietatea landu behar duen pertsona horietako bat naizela, eta ez dakit horregatik izan zen edo, baina orain dela 3 urte talde uzteko oso gertu egon nintzen. Betidanik nire indar gehienak musikan eta ETS-en jarri ditut, eta urte askotan zehar ez nuen onartu nire papera taldean. Ez nuen ikusi nahi ETS-en nire bizitzako proiektua dela eta implikazio maila handia izatea nire erabakia dela. Askotan, haserretu egin naiz bakarrik ikusten nuelako nire burua, eta maiz taldearen preso sentitu naiz. Horri gehitu behar diogu, bulego batean lan egiten nuela, perfekzionista hutsa naizela, eta ezin nuela nire arduretatik ihes egin. Hain goian egotea ez genuela merezi sentitzen nuen ere, uste dute sindrome del impostor famatua nik ere pairatu dudala. Urte horietan, abesti berriak sortzeko motivazioa galduta, zuzeneko disko bat eta dokumentala kaleratzea erabaki genuen, niretzat 12 urte eta gero agur edo gero arte bat irudikatuko zuena. Erabaki hartuta nuen, baina diskoa Durangon aurkeztu genuenean zeozer gertatu zen. Kontzertu egunean karpa bete zenuten berriz ere, eta diskoaren kantu berria bi egunetan ikasi eta 100 pertsona aurkitu genituen melodia besten. Benetan, unkitu nintzen eta esan nuen, ez dakit nola konbentzituko ditudan nire senideak, baina musikara dedikatu behar naiz edo behintzat saiatu. Hortik aurrera, errazago izan da guztia, nire bihotza eta nire ogibedea lerrokatuta egon direlako. Eskerrak erabaki hori hartzera bultzatu nindu zuen. Aurten nire bizitzako urterik onena bizi izan dut eta talde moduan baloratuen sentitu garen urtea. Oraindik galdetzen dio nere buruari nola pasa dugun gure historiako urte zaienetik onenera. Eta ez dut ustenik erantzuna topatuko dudanik, baina argi ikusi dudana eta esen ere eskutik ies egiten duela eta geroz eta jende gehiagoren bihotzetan leku txiki bat gordetzen ari diotela. Askotan isi gelditzen naiz kontzertuetan, estribillo baten erdian, oraindik sinisten egia ote den hau gertatzen ari dela. Gaur egun, abesti berrien bidez sentimenduak transmititzea eta pertsonen gain zeozer sortzea bizirik sentiarazten nau, eta inspirazio hori mantentzen den bitartean, ba, proiektu handi honek zentzua izango du niretzat. Gainera, estilo berria frogatzeko atea edo bidea topatu dugu, eta soilik aurreratu dezaket, jendea espero ez duen zeozer aurkituko duela. Prest?